kriston postasuna, batez ere ikasle hori bat ikusi dudanean. Bera ere saritu izan da, bere enpresak hori euskarari egiten dion bultzadagatik eta horrek kriston postasuna eman die. Oso pozik irakasleek egiten ari diren esfortzuagatik, hori eskertzen da. Zer egiten dugun? Euskalgintza eskolak daramatza 30 urte, hasiera batean prestakuntza guztia erdera gutxean zen, ikasle guztiak ereduan ikasten zuten, eta poliki-poliki gero eta ziklo gehiago sartu izan ditugu D-ereduan, baditugu 2 ziklo D-ereduan euskaraz bakarrik, sukaldaritza erdi mailakoa eta goi mailako sukalde zuzendaritza. Eta gero okintza, pastelegintza eta konfitegia hori B ereduan. Hori alde batetik, gero eskolako giroa ere nabarmen euskaldundu da. Harremanak, komunikazioa, ikasle asko praktika hori, ziklometu eta gero praktiketara joan behar dute presetara, eta saiatzen gara jatetxe horik edo hotel horik euskaraz egitea, poliki gauzak egiten ari gara. Alde batetik, guk ikastetxe integratua gara eta ematen dugu hasierako prestakuntza, DBH eta batxilergotik datozen ikasleentzat, eta hor euskara sartu da, ez? Baina horrez gain ematen dugu enplegurako prestakuntza, langabetuei, erreziklaje, eta hor mundu hori oraingoz Araban eredukoa da. Hor ere poliki-poliki denen laguntzekin euskara ere sartu beharko da poliki-poliki. Claro, lehen esan dugu itxaldian, ez dakit ondo txartu baina hori, hau bidean gaude, ez dakit egunen batean amaituko dugu, baina hori segitu behar da, urtero gauzak egiten, erronka jarriz eta betetzen saiatzen. Baditugu 7 ziklo, eta horietatik 2 D ereduan eta bat B ereduan. Eta daukagu bakarra A ereduan, zerbitzukoa, eta hori proposatuko dugu datorren urtean B eredura pasatzea. Ez dakit hartuko duten, horrek dirua suposatzen du. Bikoizketak egin behar dira eta hori eskatuko dugu.